erreakzio kimikoetan murgilduko gara. Ikusiko duguna da erreakzio horiek zelan adierazten diren. Horretarako erabiltzen dira ekuazio kimikoak. Bai, orduan, has gaitezen. Bueno, alde batetik, erreakzio kimiko batean, hasieran ditugun sustantziei erreaktiboak deitzen zaie. Bai, hasieran ditugunak. Eta hoiek, elkarrekin kombinatzen direnean, elkarrekin erreakzionatzen dutenean, sustantzia berriak emango dituzte. Bai, bukaeran izango ditugu beste sustantzia batzuk. Eta hoiek, izango dira, lortuko ditugun produktuak. Bai, erreaktiboetatik produktuak lortuko ditugu. Hemen daukagu, erreakzio oso tipiko bat, eta honakoa da. Botila honetan, ospina jartzen da, bai, ospina, eta ospinak dauka konposatu bat deitzen dena azido azetikoa, bai, azido mota bat. Orduan, zer egiten da? Bueno, ospina daukagu alde batetik, bai, hori izango da erreaktibo bat, eta gero sodio bikarbonatoa ere badaukagu. Orduan, sodio bikarbonato hori sartzen da pusikan, eta pusika hori jartzen dugu, hemen ikusten duzuen moduan, botilaren ahoan. Bai? Orduan, bi erreaktibo ditugu, azido azetikoa, ospinak duena, eta sodio bikarbonato gatzau. Elkarrekin erreakzionatzen dutenean, ze horretarako pusikan daukagun sodio bikarbonatoa jeisten utziko dugu botilaren barrura, eta orduan erreakzionatu egingo dute, eta sustantzia berriak sortuko dira. Alde batetik beste gatz bat, sodio azetatua deitzen dena, ura ere sortuko da, eta deigarria den hau, karbono dioksido gaza. Bai, horregaitik ikusten dugu hemen pusika puztu egin zaigula. Karbono dioksido horrek espazio bat betetzen du, eta horren eraginez handitu egin da bere volumena. Hau da, bi erreaktiboetatik, hemen daukagun moduan, azido azetikoak gehi sodio bikarbonatoa, hau edire erreaktiboak, lortu ditugu hiru produktu desberdin. Gatz bat, ura eta karbono dioksidoa. Orain ikusiko ditugu erreakzio kimikoen ezaugarri batzuk. Alde batetik, hemen esaten dugun bezala, elementu guztiak kontserbatu egiten dira. Zer esan nahi du horrek? Ba orain ikusiko dugu adibide honen bidez. Hemen daukagu uraren eraketa edo sintesia. Bai? Ura eratu dezakegu hidrogeno gasa eta oxigeno gasa kombinatzen baditugu eta ematen badiogu energia kantitate bat. Bai? Hau da, hidrogeno eta oxigenoari adibidez, sugar bat hurbiltzen badiogu, ur likidoa lortu genezake. Orain ikusiko dugu, bideotxo bat hori ikusteko zelan gertatzen den. Baina, lehenengo eta behin fijatuko gara. Erreaktiboetan, bi elementu ditugu, ezta? Hidrogenoa eta oxigenoa. Produktuetan ere elementu horiek izango ditugu? Bai, ezta? Hemen daukagu atzea, eta hemen ere atzea agertzen zaigu, hidrogenoa. Eta hemen ere, oxigenoa eta oxigenoa ere produktuetan. Bai, orduan, elementuak baditugu erreaktiboetan, hau da, hasieran, eta baita produktuetan ere, amaieran. Ez dagoena berdin momentuz, da euren kopurua. Bai, ikusiko dugu zer gertatu behar den kopuru horrekin. Aurrerago azalduko dut. Baina elementu berberak bai agertzen zaizkigu. Gainera, beste gauza bat gertatzen da, fijatzen bazarete, elementu horiek ez daude eraberean kokatuta, ez da? Hemen hidrogeno molekula daukagu, hemen oxigeno molekula ere bere aldetik dago, baina hemen biak batuta agertzen dira molekula bat osatuz. Bai? Hau da, kokapena aldatzen dute. Bai? Baina elementuak berberak ditugu hasieran eta amaiera. Orduan ikusiko dugu orain, ur hau lortzeko ze prozesu jarraitzen den honako bideotxo honetan. Hemen ikusten dugu botila batean hidrogeno gasa eta bestean oxigeno gasa. Orduan sugarra hurbiltzerakoan hemen ikusten dugu moduan erreakzionatu egiten dute, bai? Eta
Botiletan agertuko zaizkigu ur tantak. Bai, ura eratu da. Orain, bigarren ezaugarri bat. Masa berbera izango dugu erreakzioaren hasieran, hau da reaktiboetan, eta amaieran produktuetan? Ala aldatu egingo da? Bueno, hori ikusteko, hemen daukagu adibide bat. Hemen daukagu balantza bat, bai, eta gainean daukagu ontzi bat urez beteta. Eta hemen daukagu pastilla eferbestente bat. Bueno, ba, euren masak markatzen digu 275,6 gramo. Eta, zer egin dugu? Bueno, ba, pastilla eferbestente hau barrura sartu dugu, eta tapatuta mantendu dugu. Eta orduan zer ikusi dugu? Ba, pastilla horren ondorioz, erreakzio bat egin du urarekin eta burbulak askatu dira. Bai? Hau da, reakzio bat gertatu zaigu, ezta? Zergaitik gaza askatu delako. Eta hori da irizpide bat, erreakzio kimiko bat gertatu dela jakiteko. Orduan, fijatzen bagara ere, balantzan emaitza berbera da. Ez da masa aldatu. Hasieran erreaktiboetan eta amaieran produktuetan masa berbera izango dugu. Orduan masa kontzerbatu egingo da. Lege hau Lavoisierrek atera zuen eta hori da jakin behar duguna, bai? Erreakzio kimiko batean masa kontzerbatu egiten dela. Erreaktiboen masa guztira, hau da, erreaktibo bakoitzak duen masa gehitzen badugu eta produktu desberdinen masa gehitzen baditugu, berbera eman behar digu emaitzak. Orduan azken ezaugarrira heldu gara. Elementu berberak baditugu. Hori da ikusi duguna, ezta? Elementu berberak ditugula. Erreaktiboetan eta produktuetan. Kokapena desberdina, baina elementuak berberak. Eta gainera, masa kontzerbatu egiten dela konprobatu dugu, ezta? Masa berbera erreaktiboetan eta produktuetan. Orduan ze ondorio ateratzen dugu hemen? Elementu horien kantitatea berbera izan behar dela erreaktiboetan eta produktuetan. Bai? Ikusiko dugu adibide honetan. Hemen daukagu uraren formazioa. Hidrogeno gehi oksigeno lortzeko ur molekula. Ezta? Bale, fijatzen bagara, erreaktiboetan bi hidrogeno atomo ditugu eta produktuetan beste bi hidrogeno atomo. Orduan, kantitate berean daude, ezta? Ez dago problemarik. Baina oksigenoak, fijatzen bagara, erreaktiboetan bi ditugu eta produktuetan bakarra. Orduan hor arazo bat dago, bai? Masak ez digu berbera emango. Hidrogeno atomo bakoitzak unitate bateko masa dauka. Hemen bi ditugunez, bi unitate izango ditugu. Oksigeno atomo bakoitzak 16 unitate ditu eta bi ditugunez, beraz, 32 unitate. Gehitzen badugu, 34 unitate izango ditugu erreaktiboetan guztira. Eta produktuetara bagoaz, ba, bi hidrogeno baditugu, bi unitate izango ditugu, gehi 16 unitate oksigeno bat daukagulako, 18 unitate guztira. Eta ikusten dugun bezala, erreaktiboetan eta produktuetan ez daukagu masa berbera. Eta hori ezinezkoa da. Bai, masa berbera lortzen dugula ikusi dugu aurreko adibidean. Hori gertatzen zaigunez, aldaketaren bat egin beharko dugu. Bai? Hau da, atomo berberak kantitate berean jarri behar ditugu erreaktiboetan eta produktuetan. Bai? Prozesu horri deitzen zaio doiketa. Doiketa. Eta hori da, egingo duguna, ekuazio kimiko hau ondo egoteko. Bueno, ba, esan dugun moduan, erreakzio honetan, atomoak ez daude kantitate berean. Hemen dauzkagu bi hidrogeno, eta hemen ere bai, baina oksigenoak bi ditugu, eta produktuetan aldiz, oksigeno atomo bakarra. Orduan guk zerbait egin behar dugu hemen, kantitate bera lortzeko. Bai, orduan, pentsatzen hasiko gara. Hidrogenoak kantitate berean ditugunez, hor ez dut aldaketarik egingo. Baina, oksigenoekin zerbait egin behar dut. Bi oksigeno hemen eta hemen oksigeno bakarra. Bueno, hasiera batean pentsatu dezakegu. Ba, hemen bi bat badaukagu,
ba hemen ere bi oksigeno lortzeko, ba zergatik ez dugu hemen azpian bi bat ere jarriko. Bueno, ba hori ezinezkoa da. Guk ezin ditugu hemen azpian dauden zenbakiak aldatu. Hemen bakarra zegoen eta nik ezin dezaket bi bat jarri. Bai, azpian inoiz ere ez. Zergaitik, ba orain, lortzen dodan konposatu hau ez dalako ura. Baizik eta, kasu honetan H2O2 ur oksigenatua izango da. Bai? Eta nik badakit, hidrogeno eta oksigenoa batzen ditudanean, hau da euren artean erreakzionatzen dutenean, lortzen dudan konposatua ura dala eta ez ur oksigenatua. Beraz, azpian ez ditugu inoiz zenbakirik jarriko. Egingo duguna da, aurreko espazio hauetan zenbakia jarri, baina inoiz ere azpian. Orduan, lehenengo eta behin, erreakzio honetan dauden molekulak margostu egingo ditugu. Hemen, daukagu hidrogeno molekula bat. Hemen, beste oksigeno molekula bat. Eta hemen, ur molekula bat. Hau da, oksigeno bat, bi hidrogeno atomorekin lotuta. Bai, orduan pentsatuko dugu. Hasiko gara, ber, hemen, bi hidrogeno ditugu eta hemen beste bi. Hor aldaketarik egin behar dugu? Ez, atomo kantitate berbera dagoelako. Baina zer gertatzen da oksigenoarekin? Hemen bi daudela eta hemen bakarra. Bueno, egin behar duguna da, hemen, aurreko aldean aldaketa bat, bi oksigeno lortu alizateko. Zer egingo dut? Hemen bat dago jarrita aurrean, ezta? Ez bada gertzen gogoratu bat dala. Ur molekula bat. Bueno, ba, bi jartzen baditut, bi ur molekula, orain zer izango ditugu? Bi bider molekula batean oksigeno bat, bi oksigeno izango ditugu. Gainera, margostu egingo dugu, hobeto ikusteko. Bai? Orain, bi molekula margosten baditugu, bi atomo oksigeno izango ditugu, ez da? Zuriz dauden bolatxo hauek. Bale, orduan esan genezake, bueno, ba, bi bat jartzen badut aurrean, oksigenoak ja, ondo dauzkat ajustatuta, doituta. Bai? Bale, baina orain, gauza bat gertatu da. Bi bat jartzerakoan aurrean, zenbat hidrogeno izango ditugu guztira? Bat, bi, hiru eta lau. Bai, bi bider bi, lau hidrogeno izango ditugu. Beraz, hemen orain, aldaketaren bat egin beharko dugu, lau hidrogeno atomo ere lortzeko. Hemen bi bakarrik ditugu eta lau lortu behar ditugu. Zer egin genezake? Ba, aurrean, bi bat jarri, bai? Eta orain, margosten baditugu, bi hidrogeno molekula, lau atomo izango ditugu. Bai? Orduan, zer egin dugu? Bi izan beharrean, lau lortu ditugu, hemen ere lau, hemen bi oksigenorekin geratu gara, bi atomo oksigenorekin, eta hemen, bai, bi ur molekula izaterakoan, bi oksigeno lortu ditugu. Bai? Hau da, doituta dago. Atomo kantitate berbera daukagu, erreaktiboetan eta produktuetan. Hori da, doituta egotea. Hemen daukagu beste reakzio bat, nitrogeno gaza gehi hidrogeno gaza erreakzionatzen dutenean elkarrekin amoniako gaza lortzen da. Bai? Orduan, zer ikusten dugu? Aurrekoaren antzeko zerbait. Bai? Bi nitrogeno atomo ditugu erreaktiboetan, baina produktuetan bakarra. Ez daude kantitate berean. Hidrogenoak ere bi ditugu hemen erreaktiboetan, baina produktuetan hiru atomo hidrogeno ditugu. Beraz, hemen zerbait egin beharko dugu, doiketa deitzen dena, kantitate berean egoteko bai nitrogeno atomoak eta baita hidrogeno atomoak ere. Bueno, amoniakoaren erreakzio honetan esan dugun bezala, atomoak ez daude kantitate berean erreaktiboetan eta produktuetan, ezta? Hemen bi nitrogeno atomo ditugu, aldiz produktuetan nitrogeno bakarra. Hemen azpian bat adierazten digulako honek. Hidrogenoa
bia hidrogeno atomo ditugu eta produktuetan hiru atomo hidrogeno. Bale, orduan, margostu egingo dugu ikusteko, hasiera batean, nitrogeno molekula bat daukagu, beste hidrogeno molekula bat, eta amoniako molekula bat. Orduan, hemen daukagu nitrogeno atomo bat, hiru hidrogeno atomorekin lotuta. Bale, hasiko gara pentsatzen, nitrogenoak eta hidrogenoak biak ez daude kantitate berean. Bai? Kasu honetan biak kantitate desberdinan daude. Bai, pentsatuko dugu. Hemen bi nitrogeno ditugu. Eta hemen bakarra. Zer egin dezakegu hemen bi nitrogeno izateko guztira? Bueno, ba hemen aurrean bi bat jartzen badugu, bi bider bat, bi nitrogeno izango dugu guztira, bai? Irudikatzen badugu, hemen beste amoniako molekula bat jartzen badugu, bat, bi eta hiru hidrogenorekin, ba, bi nitrogeno izango ditugu, bi bolatxo beltz hauek. Bale, baina orain, hemen jarriko dugu, bi bat, eta nitrogenoak egongo dira kopuru berean beraz erreaktibo eta produktuetan, baina aldaketa bat eman zaigu hidrogenoaren kasuan, ezta? Hemen orain zenbat izango ditugu? Hiru hidrogeno molekula batean, baina bi ditugunez, bi bider hiru, sei hidrogeno izango ditugu. Hemen jarriko dugu, sei hidrogeno. Bai, ikusten dugu irudian, bat, bi, hiru, lau, bost eta sei. Orduan, erreaktiboetara bagatoz, hemen ere sei hidrogeno lortu behar ditugu. Bi bakarri baino ez ditugu. Bueno, ba, aurreko posizio honetan, hiru bat jartzen badugu, hiru bider bi, sei izango ditugu. Bai? Margostu egiten baditugu hiru hidrogeno molekula, bai, hori da adierazten diguna, hiru hidrogeno molekula ditugu, guztira zenbat hidrogeno izango ditugu? Hiru bider bi, sei atomo hidrogeno. Bai, hemen jarriko dugu sei. Hau da ikusten dugu, zelan ja, ekuazio hau doituta dagoen. Kantitate berean daude elementu guztiak.